No abitu, ¿verdad? Aurrea, Angela da onparea abitukoet. Vale. Bai. Vale. Kaixo, arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Agirre Lehendakari Center eta Gipuzkoako Foru Aldundiak elkarlanean eta etorkizuna eraiki zen baitan antolaturiko solasaldira. Gaurkoan gobernantzaz arituko gera eta gobernantzaren baitan agian pixka bat konkretuagoa eta berritzaileagoa den kontzeptu bat, aurrea hartzeko gobernantza edo inglesez anticipatory governance deitzen denaren inguruan arituko gara gaur. Horretarako, 3 hizlari izango ditugu eta 2 bidetatik gerturatuko gatzaizkio gaiari. Alde batetik, nazioarteko ikuspegia landuko dugu, Angela Hansonen eskutik. Bera, OCDE-ren baitan, OPSI, sektore publikoaren berrikuntzarako behatokian ari da, eta beraiek landu dute bai kontzeptua eta baita kontzeptu hau zabaltzen eta ekintzara eramaten joateko proiektu bat, eta 2 horien berri emango dugu. Bai marko kontzeptuala, teorikoa, eta baita praktikan kontzeptu hau zabaltzeko eta garatzeko egiten ari diren aleginaren berri emango dugu. Eta ondoren, nazioartetik, pixka bat etxera eta gure ingurura gerturatuko gara, alde batetik, etorkizuna eraikiz programa hobeto ezagutu eta gobernantzarekiko egiten ari garen lanketa ezagutuko dugu, eta bai kontzeptuak nazioartean duen garapena eta etxean izan dezakeena uztartuz, nolabait solasaldi bat garatuko dugu, eta horretarako gurekin izango ditugu Angelaz gain, bai Sebas Turutuza eta bai Mario Zubiaga. Ordubeteko solasaldia edo ekitaldia izango dugu gaurkoa, eta hasieratik gonbidatu nahi zaituztegu kamaraz bestaldetik zaudetenok galderak bidaltzera, parte hartzea bultzatu nahi genuke, eta horretarako guztio daukazue, zuen pantailan aukera, edozein momentutan galderak bidaltzen joateko, tartea amaiera aldera irekiko dugu, galderak erantzuteko, baino galderak etorri ala bidali ditzazkezu eta gu jasotzen joango gara eta ondoren antolatuko dugu solasaldia zuen galderen inguruan ere. Eta ni besterik gabe lehenengo aurkezlea aurkeztuko dizuet, Angela Hanson, esan dudan moduan OCDE-tik dator bera eta OCDE-ren barruan OPSI behatokitik. Esperientzia luzea du bai gobernuetan eta gobernuekin lan eginez, nazioartean, eta horregaitik ikuspegi aberatsa ekarri dezake, baina azpimarratzekoa da baita ere, Gipuzkoa ezagutzen duela, etorkizuna eraikiz ekimena ezagutzen duela, eta Angela lankidetzan ari dela Foru Aldundiarekin ekimen honen baitan. Horregaitik uste dugu uztarketa oso polita egin dezakela, bai nazioarteko ikuspegia eta kontzeptuaren garapena eta gure errealitatearen artean. Eta horregaitik besterik gabe Angela, zurea da hitza, ongi etorri eta eskerrik asko. Thank you very much. Very happy to join you this evening. Eskerrik asko ohorea da hemen egotea, eskerrik asko gonbidatzagatik. Ni gaurkoan gu egiten ari garen lanaren inguruan arituko naiz. Elgen kontu horren inguruan egiten ari garen guztiaz eta gero aipatuko dut baita ere Gipuzkoan zer egiten ari den. Aurkezpen bat partekatu nahi duzuekin. Proiektu hau urte hasieran hasi zen, 2020 hasieran, eta zuekin partekatuko dut egiten aritu garen guztia. Ni Angela Hanson naiz, OPSIn lan egiten dut esan duten bezala. Aurre hartzeko gobernantzaren arloan lan egiten dut, eta beste hainbat arlo lantzen ditut behatoki barruan. Baina zer da behatoki hori? Talde txiki bat da, Elgeren barrukoa. Eta bertan aztertzen da, gobernuak erronka berriei nola ari diren aurre egiten. Zer egiten ari diren erronka horiei aurre egiteko, nola antolatzen diren,
nola erantzuten ari diren egungo behar izanen aurrean, eta etorkizunera etorkizuna begira nola ari diren baita ere. Gero, tresna batzuk normalizatzen saiatzen gara, identifikatutako metodo zein tresnak, batez ere eskualdeetan eta gobernuetan kontutan hartun da batzuk beste batzuen aurreti doazela. Abanguardian daudenak erreparatzen diegu haiei gero beste toki batzuetan berdina egiteko. Ni oso pozik nago Gipuzkoarekin lan egiten ari garelako, izan ere uste dut Bizkaiko, hobeto esanda Gipuzkoako Foru Aldundiak asko duela partekatzeko gainerako Foru Aldundiekin eta beste gobernantza organo batuekin. Orain azaldu egingo dizuet gutxi gora bera aurre hartzeko gobernantzaren kontzeptu hori zer den. Guretzat, berrikuntza sektore publikoan zerbait berria da. Ez du zertan mundu mailan berria izan behar, edo asmakizunen bat izan behar. Ezar daiteken zerbait izan behar da, mundu errealera eraman dezakegun zerbait. Ezin da kontzeptu plano huts bat izan, zerbait praktikoa izan behar da, eta gainera eraginen bat izan behar du balio publikoan. Hortxe desberdintasuna. Sektore pribatuko eta sektore publikoko berrikuntzaren artean. Sektore pribatuan metrika bakarrarekin lantzen da berrikuntza, baina sektore publikoan oreka moduko bat bilatu behar da balio eta dimentsio desberdinen artean. Eta hori oso garrantzitsua da. Garrantzitsua da oreka hori mantentzea eta kontu politikoa ere bada. Eredu bat daukagu sektore publikoaren barruan, berrikuntzarako, eta eredu hori sektore pribatuan ere aplika daiteke. Asko lagundu digu munduko toki desberdinetan egiten ari diren lana aztertzeko orduan. Eskala desberdinetan egiten da lan, antolakuntzan eta beste hainbat askotan. Hemen ditugu dimentsio batzuk. Orientazioari erreparatzen diogu. Direkzioari, goiti bera edo beti gora. Horrez gain, ziurtasun mailari erreparatzen diogu. Zertaz ari gara, jada ezagutzen dugun zerbait ustiatzeaz, teknologiak ustiatzeaz, edo ezagutzen ditugun erronkak? Edo esploratzen ari gara, ideia radikalagoak, testu inguru radikalagoak, eta bi dimentsio horien artean, beste lau eremu ditugu. Batzuetan solapatu ere egiten dira, beraz gu geruzak esaten diegu, berrikuntzaren geruzak. Ez gara hemen alderdi hauek kategorizatzen ari, bata hemen, beste hemen, ez, askotan solapatu egiten dira eta berrikuntzak lau arloak behar ditu. Baina, bueno, esan bezala lau geruza daude. Hobetzea xede duen berrikuntzalde batetik, zerbitzuak, sistemak, hoie guztiak hobetzea xede duena, irisgarriagoak izatean. Goian, misiora orientatutako berrikuntza daukagu. Hemen apustu handia daude. Misio klasiko bat esate baterako izango litzateke, gizon bat edo emakume bat ilargira bidaltzea. Eta garapen iraunkorraren helburuak ere hor daude. Badaude beste misio batzuk oso garrantzitsua direna baita ere, eta beheko alde horretan ikusiko duzue egokitzeko berrikuntza. Eta kasu honetan zer? Erabiltzaileen hurbiltzean datzau, erronkak ulertzea, arazoak ulertzea, pertsonak ahalduntzea. Hortxe lanean ari diren guztiak ahalduntzea. Irtenbideak haiek bilatzeko. Eta askotan irtenbide horiek hartzen ditugu, eta berrikuntza bilakatzen ditugu. Hobekuntzarako berrikuntza. Badaukagu gero laugarren berrikuntza mota bat, aurrea hartzeko berrikuntza izango litzatekena, eta hemen egiten dugu, badatorrenari aurre hartu. Proaktibagoak izan. Berrikuntza berria probatzen ditugu, ideia berriak. Arazoa konpontzeko, arazoien behar izanak ia antzeman ere egiten ez direlako. Badago horrelako arrisku politiko bat eta nik uste dut horregatik dela gutxien landu den berrikuntza mota kasu honetan. Baina noski, berrikuntza mota hau gehien behar duguna da. Izan ere, erronka gehienak gaur egun ziurgabetasun espazio horretatik datoz. Konplexutasun eremu horretatik. Eta etorkizunean hau areagotu baino ez da egingo. Beraz, premisa zein da? Enfoke berri bat behar dugu politikan.
Izan ere, gaur egungo jardunbideak ez dira nahikoa etorkizunerako prestatzeko, eta gure lanean ikusi dugu gaur egun arazo politikoak nistasunagatik daudela, konplexutasunagatik eta ziurgabetasunagatik. Oso azkar eraldatzen ari dira arazo hauek ere bai, eta beraz ikuspegi desberdina behar ditugu, ikasteko gaitasun berri bat behar dugu. Batzuek baita ere ahalegin egin dute aurreikuspen estrategikorako metodoa garatzeko, eta bertan zer egiten da, balizko etorkizunerako balizko egoerak imaginatzen dira. Eta helburua ez da etorkizun espezifiko bat aurrean izatea, askotan etorkizunerako prebizioak egiten ditugunean, huts egiten dugu, eta asko. Erresilientzia bera ere oso kontzeptu ezaguna da gobernantzaren eremuan, eta hori ona da, baina batzuetan arazoak ekar ditzake, zergatik. Asko zentratzen da normaltasunera bueltatzean. Etorkizun desberdin bat imaginatzen saiatu ordez, zerbait gertatu ostean normaltasunera bueltatzean oinarritzen da. Esate baterako hemen, ezkerraldean, jarduera desberdinak ikusten dituzu, ez da? Antizipazioa, aurre hartzeko, esate baterako 2017ari erreferentzia egiten diona, jarduera baten emaitza ikus dezakegu hor. Ez dakiz herrialdez ari den, naiz oroitzen, baina hor ari ziren mundu mailako pandemia bat aurre ikusten. Eta hor, bazegoen jada martxan programa bat, hori prebenitzeko, ez dakit erresuma batuan izan ez bazen. Beraz, pandemia horrek gobernuengan izango zuen eragina imaginatzeko edo ideia bat izateko txosten bat egin zen, baina gero, kajoi batean gorde zuten eta hor geratu zen. Beraz, ez da nahikoa zerbait gerta daitekela esatearekin. Askotan, bai, aukera daudelako gauza gertatzeko, baina ez dakigu noiz. Ikus dezakegu gainera izugarrizko aldea dagoela, etorkizuneko ikuspegia, balizko egoeren aurre ikuspen hori, eta horrelako kontzeptuen artean, eta gero ezagutza erabiltzaren artean, eragin hori zein izango den jakiteko. Alde handia dago kontzeptu multzo horien artean. Eta labur bilduz, ikustea ez da sinestea. Ikus dezakegu, posible izan daiteken zerbait, baina batzutan ez dugu sinesten, begira pandemia bat, eta sinesten badugu ere beti ez dugu ekiten, baina aurre hartzeko gobernantzarekin hori da konpondu nahi duguna. Hemen hainbat termino ditugu, aurre hartzeko gobernantzarekin zerikusia dutenak, eta nik aurre hartzaren inguruan hitz egingo dut, ekintza modura izan ere, aurre hartzeko gobernantzaz ari garenean ekin egiten dugu, esku hartzen dugu, eta eragina lortu nahi dugu balio publikoetan. Gero, aurre hartzeko gobernantzaz edo aurre hartzeko gobernantza berritzaileaz ari garenean, hor bai aipatzen ditugu egiturak, mekanismoak, guztia posible egiteko behar ditugunak. Berrikuntza mota hau gauzatzea zaila da. Oso erakunde gutxi daude, egiten ditutenak, baina edo behintzat ondo egiten dutenak, edo berrikuntza hau ohiko jardueren baitan sartzen dutenak, ohiko jardueren zorro barruan sartzen dutenak, eta zergatik, normalean praktika eragileen behar izanetan zentratzen dela, hau ez da negatiba, nahiko positiboa da, baina zer gertatzen da? Egungo eskaerei erantzutera mugatzen bagara, behar bada, ez ditugu zenbait aukera ikusiko etorkizuneko erabiltzaileen behar izanei erantzuteko. Eta egungo ekintzen kasuan, zorro ekonomiko edo portafolio ekonomiko garrantzitsuagoak egoten dira, eta berrikuntza berriaren proiektu berritzaile horiek guztiek, batzuk aurrekontu txikiagoa izaten dute, proiektu txikiagoak dira, eta haiek inkorporatzea ere ez da erraza izaten, gainera aldaketarekiko resistentzia egoten da, hau azken finean gizakiaren ezaugarrietako bada. Ezarritakoaren aurka baldin bagoaz, erresistentzia aurkituko dugu. Guk behatokiaren barruan aldaketaren aurka egiten dugu, ez da erresistitu egiten gara, eta gizakiaren ezaugarri bada, guztio gara gizakiak.
Eta joera hori dugu. Horregatik oso zaila da existitzen den paradigma bat aldatzea. Hala ere, aurre hartzeko gobernantza berritzailearen proiektuarekin hainbat mekanismo aztertzen ditugu. Pantailan mekanismo batzuk ikusten dituzue, aurre hartzeko berrikuntza hori hartu eta praktikara eramaten dituztenak. Gobernantzarako mekanismo horiek martxan jartzeko eta horrela aurre hartzeko gobernantza posible izateko. Modu etengabean gainera. Hemen ikusten dituzuen martxan ditugun proiektu desberdinak, mundu osoan zehar egiten dugu lan, Europan bereziki, baina maila desberdinetan egiten dugu lan guk, elgen, estatu mailan egiten dugu gehien bat lan, baina proiektu honekin eta beste hainbat proiekturekin, OPSIren kasuan, estatu barruan ere egiten dugu lan, estatuz azpiko mailetan, eta nire ustez gauzarik interesgarrinak maila horretan agertzen ari dira. Proiektu hau 2009an hasi zen, eta 2008an aurten, sare bat eraikitzen aritu gara. Kideak bilatzen. Hauze guztia praktikara eramateko eta mekanismo hauek, gobernantza mekanismo hauek, praktikan jartzeko. Probatzen jarraituko dugu, 2021an eta 2022an zehar, eta erantzun guztia jasotzen ditugunean, amaierako txosten bat, argitaratuko dugu 2022an. Eta Gipuzkoan zer egiten ari gara. 3 egiteko ditugu, desberdinak gainera. Lehenik eta behin, gure egitekoa da, Gipuzkoaren kasua aztertzea, gure proiekturako, elgen daukagun proiekturako. Beste egiteko bat da, beste kide batzuekin konektatzea, arlo desberdina lan egiten ari direnean, eta 3. gure egitekoa da, lagun kritikoaren lana egitea, aholkulari lana egitea. Gipuzkoako Foru Aldundiari, erresistentzia horiek gainditzen laguntzeko. Kolaboratzaile talde izugarria daukagu, eskualdean bertan, lurraldean, oso kolaboratzaile onak, eta egutegi erreparatzen badiogu ikusiko dugu orain bukatu ditugula elkarrizketak eta tailerrak. Orain ikasitako guztia barneratzen saiatzen ari gara eta etorkizun hurbilean probekin hasiko gara. Mekanismo desberdina frogatzeko lurraldean bertan. Eta hasierako ikerketa honen parte gisa, eragile desberdinei galdetu genien lurraldean bertan zein joerak eragingo diguten gehien datozen urteetan, hori haien ustez. Eta ikusi bezala, milaka eta milaka erronka daude momentu honetan. Zorionez, Gipuzkoan, aktibo asko ditugu aurre hartzeko. Interes publiko handia dago eta parte hartze maila ere handia da. Herritarren parte hartzea oso handia da, gainera espektatiba altuak ere badaude. Gizarteratzearen arloan, badaude sare desberdinak, aliantzak, lurraldean, aurretik zeudenak. Eta nik mapeo lana kontsultatzeko gonbitakin nahi dizuet. Kontsultatu Climate Kicken mapak, sare eta konexio hile guztiak ikusteko lurralde barruan. Baliogarria da benetan. Mekanismo hauek probatzeko orduan eragilek garrantzitsuekin eta gainera lagungarria izango da aukera oro inklusiboa dela bermatzeko. Zer gehiago, sentzibilizazio maila handia dugu etorkizuna eraiki zen agendaren inguruan, eta horrek laguntzen du zilegitasun hori lortzen. Behar dugun baimentze hori zerbait berezia, desberdina probatzeko. Batez ere gaur egungo erronken inguruan, klimaren erronka, biztanleriaren sartzea, oso garrantzitsua da zilegitasun hori lortzea. Aurre hartzeko gobernantza gauzatzeko orduan oso garrantzitsua da.
Eta momentura arte egindako lanaren parte bat izan da erantzutea galdera honi. Egia da, proiektu bakoitza ikasteko aukera badela, baina zertarako? Eta galdera hori planteatzen ibili gara behin eta berriro. Zertarako egiten dugu hau guztia? Zertarako daukagu jardueren portafolio hau? Zer esango digu? Zer kontatuko digu? Gobernantzaren inguruan nola lagunduko digu orain zer datorren jakiteak eta ekonomia eta beste hainbat gauza gizartea barne nola aldatzen ari diren jakiteak? Zer esan nahi du horre guztiak eta zer nolako eragina izango du guretzat? Sektore publikoan lan egiten dugun ontzat? Eta gobernatzen dugun ontzat? Era berean, aurre hartzeko esperimentu horiek nolakoak izango litzateken ikusi dugu, zer diren, eta zer dira zehazki esperimentu horiek. Esperimentu horien helburua da ez ezaguna diren balioak esploratzea. Edo etorkizuneko gertaera batzuen ondorioak esploratzen saiatzea. Ez ezaguna den hori esploratzen saiatzea. Oso zaila da kausa eta efektu harreman hori aurre ikustea zuzenean behintzat. Gobernantzaren inguruan ikasten dugunean, zer ikasten dugu? Gure egiturek aldatzen ari diren balioen aurrean erantzuten laguntzen digutela. Nola presta gaitezken etorkizuneko txoke hoiei aurre egiteko. Eta nazioarteko esperientzietatik ere asko ikasten dugu, esate baterako Singapurren esperimentu bat egin zen, sendagilerik gabeko osasun sistema bat ezartzeko. Badaude beste esperimento batzuk, esate baterako, diru sarrera bermatzeko errentarekin ere esperimentu bat egiten ari dira Japonian. Dirudienez jatorrizko soinua galdu dugu, barkatu eragozpenak. We asked which types of Badator, ezagit. Hi there. Sorry about that. I was disconnected. Hizlariak barkamena eskatu du konexioa galdu delako. Goazen berriro ere lehengo diapositibara. Mapa honetan, zer ikus dezakegu? Sare zabal bat. Baina deskonexio puntu batzuk ere baditu. Eta lan honetatik ateratako emaitzetako bat, ondorengoa izan da. Ikusi dugu, sarea banatuago bat izateko behar izana dagoela. Mape horri esker badakigu asko dagoela egiteko oraindik. Gauzasko solte geratu direlako sare horren baitan. Puntu asko ez daude konektatuta. Laboratorioak, zintakak eta bar ditugu ondo konektatuta ez daudenak, edo beto konektatuta egon daitezkeenak. Beste berrikuntza esfortzu batzuetara esate baterako. Aldundiarekin lan egiten ari gara konektibitate hori hobetzeko eta espero dugu esperimentuen zorro edo portafolio hau, datorren urtean lantzen jarraituko dugunak, esatean non behar ditugun, konexio puntu horiek, zertan lagundu behar dugun gehiago, edo zer doitu behar dugun gehiago. Galdera batzuk utziko dizkizuet hemen. Aurre hartzeko gobernantzak funtziona dezan, eta eredu bat izan dezagun, nolako egiturak izan behar ditugu? Erabakiak hartzeko zein boterea arloan. Nolako egitura behar ditugu?
Berriro ere seinalea joan zaigu, barkamena eskatzen dizuegu. So these are ongoing questions that we're working with the council. Galdera garrantzitsuak dira hoiek eta gu lantzen ari gara galdera hoiek erantzun ahal izateko Aldundiarekin batera. Eta bueno, elkarrizketa berri honi ekiteko gogo handia dut, kultura politiko berri honen inguruan horrekin bukatuko dut, mila esker, eta orain hitza emango diot berriro ere aurkezleari. Agurtu aurretik eta solasaldiari sarrera moduan bada hemen zure hausnarketen inguruan sortu zaigun galdera bat eta luzatu nahi genizuke ondoren horrekin, nolabait ondorengo hausnarketei zubi bat eraikitzeko. Hemen ari ginenean pentsatzen genuen edo galdetu nahi genizun nazioartean duzun esperientzia kontuan izan da eta Gipuzkoan ikusi dezunarekin gauza bat azpimarratu beharko bazenu Gipuzkoan harritu zaituena edo esanguratsua iruditu zaizuna edo hemen gauzak egiteko daukagun modua definitzen duena zer azpimarratuko zenukeen gobernantzaren gai honen inguruan. Ezak entzuten duen? Yeah, I would say that the thing that struck me the most. Bueno, nire ustez, gehien harritu nauena, zera izan da. Lurraldean dauden espektatibak. Gizarteratzaren inguruan eta lankidetzaren eta parte hartzaren inguruan. Hau da, herritarrek parte hartu nahi dute. Eta badute parte hartuko dutelako ustea. Esan didate gainera oso kulturala dela hori, baina harritu egin hau asko gainera. Batez ere beste testuinguru batzuekin alderatuta, ni beste testuinguru batzuetan aritzen naiz eta ikustea badaudela gizarteratzeko eta lankidetzan aritzeko parte hartzeko espektatibak eta nik uste dut hori oso abantaila garrantzitsua dela aurre hartzeko gobernantzarako. Izan ere, pertsona bakar batek ere ez dauka guztia konpontzeko irtenbide bat. Munduan ez dago inor gauza guztiak bakarrik egin ditzakenik. Beraz, gizarteratzea, parte hartzea, barne hartzea oso garrantzitsua da eta Gipuzkoaren aktibo zona da asko harritu nau. Eta, nazioarteko ikuspegitik, Gipuzkoako ikuspegira pasako gera, Angelak azpimarratu duen ideia hau maigainean jarriz, eta horretarako beste bi solaskide ditugu orain, maiaren inguruan. Alde batetik, Sebas Zurutuza, Gipuzkoako Foru Aldundian kudeaketa estrategiako zuzendari nagusia, eta azken urteetan alegin berezia egiten ari dena lurralde honetan lankidetzazko gobernantza bultzatzeko, eta gobernantza honen lanketak ematen dituen lanak, sortzen dituen arazoak, pozak eta emaitzak ere ondo ezagutzen dituena, eta nolabait bere eskutik ezagutuko dugu etorkizuna eraiki zen baitan nola ari den, gai hau lantzen. Eta Mario Zubiaga, Euskal Herriko Unibertsitatean, irakasle eta ikerlaria, eta demokratizazio prozesuetan, parte hartze prozesuetan aditua, eta kontzeptu gainera Gipuzkoaren kasuan ere ikerketaren bidez landu dituena, eta beraz, ikuspegi hori ere gainean jarri nahiko genuke. Eta nik nolabait, hasi aurretik, gonbidapena berriro guztioi, badakizu hor dauzkazuela aukerak, zuen galderak luzatzeko, gu jasotzen joango gera, niri pasako dizkidate eta maigainean partekatuko ditugu, beraz, animatu nahi zaituztet, parte hartzaile guztiok zuen galderak
luzatzera, amaieran landu ditzagun, eta orain, bioi galdera berdina luzatuko dizuet. Angelari galdetu diogu, hemengo esperientzian ze azpimarratuko lukeen, eta zuek galdetuko dizuet, bere aurkezpenetik eta Gipuzkoaren etorkizunera begira, ze azpimarratzen dezue, ze jasotzen dezue, ze jarri nahiko zenukete mahai gainean hausnarketarako. Arratsaldeon, eta Mirenek aurkezpenean esaten zuen bezala, nire parte hartzea mahai ingurunetan, nire ezagutza esperientziatik dator, hemen akademi mundutik zatoztenak zaudete, eta nire horretan, nire ekarpena hortik etorriko da, Baita esan behar dut, nik uste 5 urteetan irakasle oso ona izan dudala, Miren Larrea, gaur moderatzaileanak egiten duena, eta egia esan asko lagundu dena. Nik Angelak egin duen azalpen horretatik, ezagutzen dudan azalpena da, beak esan duen bezala urte honetan lankidetzan ari gehalako. Baina, alde batetik oso agerian jartzen du, obsitik lantzen ari diren proiektua, etorkizunek guain dela 4-5 urte, intuizio bezala martxan jarri gendun hori bat egiten duela, Eta orduan, eta ikusten da gaina beste esparruetan, eta ikuspegi aurre egin behar hori datorren etorkizun horri elementu funtsezkoa dela, Baita ere, eta nik uste hori bai dela ikasten joan garena beraien bitartez ere, guk gure hausnarketan beti izaten genuen beharrezkoa zela horrelako prozesu bat, konplexutasuna, ziurgabetasuna eta areagotzen aritzielako aldaketa teknologikoa, eta oso ondo azaldu duen bezala Angelak. Eta gero baita ere guk esaten genuen horren ondoan baita ere zegoela herritarren urruntasuna, Eta bi faktor horiek eramaten gintuen etorkizuna ikiz bezalako egitasmo bat edo ekimen bat martxan jartzea, Orduan, hor bat egiten dugu obsitik plantatzen den hausnarketa, eta benetan ikasi duguna izan da ikuspegi sistemikoa, Beak bukaeran azpimarratu du, gutxuenetako, nabarmenetako bat, beste batzuk ere badaude, noski, baina hori, golpeka hasi ginen, eraikitzen, proiektuak martxan jartzen, eta, pixkat formalizatzen ere eredu hori, baina, ekintzatik, bagenuzkan ideia batzuk, bageneukan, norabide bat ere, eta funtsezko elementuak gabe, baina, golpeka egiten joan ginen, mugarri ezberdinak daude, baina nik usteet guri faltatzitzaiguna hori izan, Pixka bat portfolio edo hori ikuspegi bateratu, integratu, sistemiko bat eraiki beharra, Eta nik usteet datotzen urtetan hor alegin berezi inbarko dugu lan horretan, Pixkat bukaeran azpimarratu duen bide horretatik. Mila esker, Sebas. Mario, ze jarriko zen? Nik hasiko nuke gogoratzen Shakespeare, ez dakit nola ez duen Shakespeare aipatu, Angelak, eta errespetu guztiz noski jatorrizko esaldiari Nafarrei buruz esuntzolako, guere bagara neurri batean Nafarrak, Gipuzkoa shall be the wonder of the world, ezta? Gipuzkoak txundituko dura mundua, ezta? Nik uste horri dela, azkeneko galderaren erantzunetik, nik uste hartuko nukeen ideia. Batez ere, ze punturaino eredugarri izan daiteken Gipuzkoa zenbait gaietan, eta gero pixkat horretan agian izango dugu aukera sakontzeko, zen ikuste de ideia interesgarria bota ditu hain zuzen ere horren inguruan. Zergatik dan posible Gipuzkoan beste leku batzutan ez dana, Eta horren inguruan gero agian izango dugu aukera sakontzeko. Eta gero azpimarratuko nuke Angelaren hitzartzean beste kontu bat, eta da ze punturaino bere ekarpena aurre hartzen duen gobernantza eta baita ere gobernantza kolaboratiboa dagoen oso sintonian garaiko espirituarekin. Eta garaiko espirituarekin esaten dugunean da, neurri batean aipatu duzun azkartze horrek ze punturaino aztoratu dituen egitura guztiak, bitartekaritza egitura guztiak eta politika azkenean bitartekaritza egitura bada. Gizartea, merkatua, eragile pribatuak, eragile komunak, eragile publikoak elkar hartzen dituen interakziorako espazio bada politika, eta bitartekaritza egitura bezala kolokan dagola eta krisian dagola. Eta horre sortzen duen ziurgabetasuna, aipatu duzun ideia hori, eta hori lotuko nuke beste ideia ere ezaguna, ze aspaldikoa da, Ulrich Beckek ekarri zuen. Arriskua eta ziurgabetasuna bi kontzeptu horiek ze punturaino lotzen diren.
Eta lotuta ere, esango nuke, aurre hartzen duen gobernantza dala, bekek ja joan da mendean, esango nuke, planteatzen zituen zenbait elementu teorikoen gauzatze praktiko materiala. Batez ere bi hiru kontzeptu nik uste direla hor azpimarratzekoak. Bat, lehenengoa izango litzateke azpipolitika edo subpolitika deitzen zuna. Ze punturaino ziurgabetasun aurre egiteko gizarte zibila txertatu behar da erabakitze prozesutan. Derrigorrezkoa dela mahai inguru baten bueltan eragile guztiak ekartzea, ziurgabetasun horri aurre egiteko, eta hori da subpolitika edo azpipolitika bekek aipatzen duena. Eta bigarrena, eta hori ere nik uste importantea dela, ez horrenbeste kolaboratiboan, aurre hartzen duen gobernantzan, da modernizazio refleksiboaren kontzeptua, ezta? Ze punturaino modernizazioak bere buruaz etengabe hausnartu behar duen, eta guk aurrean ditugun eszenatokiak onargarriak, gertagarriak, desiragarriak, nahitakoak, horiek guzti buruz aritzeko behar dugun alde batetik, hasieratik denon artean diseinatu eszenatoki horiek edo pentsatu, eta gero etengabeko retroalimentazio jokoetan, esperimentazioen bitartez, etengabe jakin edozein politika publikoak ze inpaktua duen. Eta horren refleksibidade hori, retroaktibidade hori izango litzateke beste kontzeptu oso potentea. Hor badaude autore oso berritzaileak, Yuk Hui filosofo txinatarrak adibidez aipatzen du, ze punturaino gure garaian pentsamendu zibernetikoa areagotzen ari den eta hedatzen ari den arlo guztietara. Eta hori da retroalimentazioa, etengabe esperimentatu, berriz ere bueltatu, esperimentatu, berriz ere bueltatu. Eta azkenean antizipazioaren muinean dagoen kontzeptua horixe da. Nik zeo zer kritikatzearen, aipatu duzu bezala gurea da akademiaren lana neurri batean bada pixka bat ertzak eta topatzea eta nundik eta ze ahulezia izan ditzazken edozein planteamenduk. Hain zuzen ere, antizipatorio horri jarriko nizkioke pega batzuk, ezta? Eta neurri batean hori ere gareko espirituarekin bat dator, eta da, ze punturaino ari garen errealidadea algoritmizatzen, datu bilakatzen, eta big data eta datuen andana izugarrien bitartez pentsatu posible dugula gertatuko dana aurreikusi. Posible dugula jakitea zer erosiko dudan datorren astean. Posible dudala jakitea ia persona batek delitu bat kometituko duen egingo duen. Posible dugula jakitea datu izugarri masa bat kudeatzen dugulako, ezta big dataren eskema horretan. Eta horrek eramaten gaitu Minority Report pelikulan pixka bat aurrikusten genuna, ezta? Badaukagu aurrikusteko aukera ze datu asko ditugu, eta horrek apurtzen dituen ikuspegitik politikaren elementu funtsezkoak, eta bat da Hannah Arendtek gogoratzen zuena, ezta? Ustekabea da ekintza politiko kolektiboaren ezaugarri berezkoa. Osea, mirariak improbableak dira, eta mirariak dira politikan eta ekintza kolektibotik ateratzen direnak dira, elkarrekin aritzen garenean sortzen dira mirari horiek, eta hori gabe ez dago politikari, ezta? Horregatik antizipazioa eta politika kontraesan logiko batean ez ote diran batzutan kokatzen, eta gero betikoa, ustekabea edo antizipatu daiteke lehen komentatzen genuna, ezta? Apokalipsia antizipatu daiteke, eta hor dago zisne beltzaren inguruko refleksio guztiak, ezta? Ze punturaino, ez dakit desiragarria dan, edo ze punturaino komenigarria dan, pixkat ikuspegi antizipatorio horretan gehiagi sinistea. Bueno, hori dia gehiago, ez da bai da pixkat filosofia politikoari dagozkionak, ez horren beste nolabait gobernantza praktika bati, ezta? Hori da pixka bat berea entzun dagoela bururatu etorri zaidana. Nabardura txiki bat ez, nik uste bai etorkizunaik izen eta Anticipatory Innovation gobernantza hortan ez da inbeste horre ikustea, etorkizuna baizik eta eraikitzea. Orduan, hemen ez da planteatzen klasikoa zen ikuspegi horretan, zer nako eszenatokik ikusten ditugun, eta horre bidan baizik eta aurre egitea horri, eta dauden ziurgabetasun inguruko elementuen artean eta hori, guk iradekoetzen dugun etorkizun hori. Baina hautatu egin behar da bat. Ez da egokitzea baizik eta hautatzea, ez da? Pixka bat hautatzea. Hau da guk desiratzen duguna, gertagarriak asko dira. Dauden elementuak kontan ditzen. Baina desideragarria hau da. Hor, nolabait, kontzeptualizazioa eta ekintza uztartzeko ahalegin horietan, nik uste dut, zure hausnarketan, zeuden hor matizteak eta
baino praktikan gobernantzaren kontzeptua erabiltzen degunean badaukat sentsazioa geroz da gehiago erabiltzen dela, baina erabiltzaile bakoitzak ez duela beti gauza berdina esan nahi, bai? Badagoela horrelako elkar ulertzeko oinarri amankonbu batzuk eraikitzen joateko beharra, eta horretarako eskatuko dizut laguntzea pixka bat oinarri batzu jartzen, bai? Uste gure inguruan gehiena erabiltzen dugun abizena, ze gobernantzak gaur antizipatioa edo aurre hartzen duen gobernantzaz ari gara, baina gehienant, gobernantza demokratikoa edo lankidetzazko edo gobernantza kolaboratiboa erabiltzen ditugu, bai? Lagunduko altzen diguke pixka bat, bakoitza zer den, desberdinak diren, eta gaur egun gure artean gobernantzaz ari garenean, zure ustez, zertaz ari gara eta zer dago atzetik, bai? Egia esan da, nire iritzia botako dizue besterik gabe, olako sailkapenetan bakoitzak egiten ditu bere sailkapenak, eta sailkapen horietan gero edukiak ere egokitzen ditu nahi bezala, ezta? Nik uste hor, gobernantza kontzeptuaren nolabait flotagarritasuna, batean flotantea da, eta inguratu behar horrek eramaten gaitu adjetibo pila bat sortzea. Irekia, demokratikoa, parte hartzailea, kolaboratiboa, antizipatzailea, algoritmikoa. Beti dago adjetibo bat, nolabait nahi duena finkatu, ainguratu, oso flotagarria dan, oso flotantea dan kontzeptu bat. Azkenean, gobernantza zari garenean, gobernantza bakarrik adjetibori gabe, nolabait. Esan da, nik uste hor, batez ere, nik parekatuko nuke Foucaulten gubernamentalitate kontzeptuarekin. Eta ze punturaino, gobernatzeko dispositiboak nolabait gobernatzeko sistema bat osatzen duten, eta gobernatzeko dispositibo horietan dira, hor biltzen dira, haziendak eta personak gobernatzeko tresneria. Garai bakoitzak dauka berea, eta bai teknologiagatik, eta bai batez ere hor azpian dagoen botere harremanengatik. Ze botere harreman jakin bakoitzak definitzen du gobernatzeko dispositibo bat, edo gobernamentalitate mota bat. Hori nik uste izango litzakela definizio aldetik argiena. Horrek zer esan nahi du, ezin dela bereiztu gobernantza eta hor azpian dagoen botere oreka edo desoreka edo antolaketa. Eta era berean, garai bakoitzak daukan dispositibo teknologikoen aukera. Gobernu praktikoa bat egiteko, ezta? Eta hori hola izan da, esango genuke gero, badaudela adjetibo gisa gobernantza edo gobernamentalitate horri eduki bat ematen diotenak. Eta eduki horietan askotan egoten dira eztabaida ideologikoak esango genuke. Eta eztabaida horiek askotan lotuta botere harremanekin eta botere jokoekin. Adibidez nik, nabarmen ikusten dut gobernantza parte hartzaileetik, gobernantza kolaboratibora dagoen jauzia, nabarmen. Gobernantza parte hartzaileak bakarrik gobernatzeko dispositibo horietan entzun egiten du, nolabait, eragileak hor jartzen ditu, monitorizatu egiten ditu, entzun egiten ditu, eta gero gobernatzeko dispositibo horiek beraien politika publikoak bideratzen dute, entzun da. Kolaboratiboak pauso bat suposatzen du argi eta garbi. Hor biltzen dituzunak mahai inguru horretan ez daukate informante posizio hutsa. Horre batean ari zara diseinatzen etorkizuneko eszenatokiak, bideak, ze politika publiko konkretuengo dituzun, eta horre batean modu kolaboratiboan elkarrekin ari gara hori definitzen. Hortaz, jauzi bat badago zentzu hortan. Hala ere, nik esango nuke, oraindik ere, gobernantza kolaboratiboak zentzu batean ahaztu edo gutxietsi egiten dula hor azpian dauden botere harremanen kontua. Eragileak bildu mai baten inguruan, baina mai baten inguruan biltzen direnak ez daude inoiz botere egoera berberean. Eta ez da gauza bera goien erdiberrola biltzea, edo ez da gauza bera ostalaritzako lobia, edo euskal kulturaren lobia, edo hortaz azkenean bilduta ere denak hor bakoitza daukan indarra eta boterea ez da parekoa. Eta ez baldin bada desoreka hori ere barneratzen gobernantza ereduan, nik uste hor gabezia demokratiko bat badagoela. Horregatik, gobernantza demokratikoaren dimensio horri nik emango nioke beste urrengo kategoria, nolabait esan da. Hortaz, ez da oraindik bidea agortu. Nik uste badagoela jauzi bat gobernantza demokratikora pasatzeko. Baina, igual gobernantza demokratikoaren inguruan igual txengo dugu, baina, pixkatu izan pixka bat hasiera nola kontzeptualki argitu nahi nuna. Hori da. Eta kontzeptu hauen inguruan, Sebas, etorkizuna eraikizek apustu egin du, gobernantza kolaboratiboa garatzeko,
Eta, bueno, hitzetatik, ekintzetara pasatze horretan, ze azpimarratu nahiko zenuke ahultasun, zailtasun bezala, zein dira indargunea, zein dira esperientzia positiboak izan dituzuenak? Inportaz bat ez ugal lehenengo bueno, pixka bat etorriz, esaten zuenarekin, eta neurri batean, duda hori, etorkizunek izintankan, galdetu egin genuen. Hirugarreko saioan, eurlagorrean, nola ikusten dugu gobernatzeko lagatiba, eta saiatu ginen konsensu batetara irizta, neurri batean zuk azaldu duzu, eta esaten gendu nokerrez banago kultura politiko demokratikoa, demokraziaren garapenean, ordezkapenetik parte hartzera eta parte hartzetik kolaborazioa pasatzea zala edo pixkat bultzatzeko fase bat zala, eta oinarrian gaina esaten zan, hor zeudela pertsona burujabe eta gizarte zibil bizi bat, oinarrian egon bat zirela. Pixkat hori izan zan, erabili genduen konsensua eta gero hortik aparte basate genduen kultura politiko berri horren dagokion sistema gobernatza kolaboratiboa zala, eta horra aipatzen genuen gero, importanta zala gune batzuk, espazio batzuk diseinatu behar genitula, kolaborazio prozesu horiek gauzatzeko, eta lehen Angelak aipatu egiten zenbait kontu, importantea dela baita ere zer egin behar dugun, normalen gobernantza nola eta zarriten da, baina definizio horretan esaten genduen zala, prozesu horiek gauzatu behar ziren, harremantze eredu batzuk eman behar ziren, administrazioa eta eragile ezberdinen artean, agenda politiko berri bat eraikitzeko, eta hor komplejidadeari aurre egiteko kontuan eduki behar zen, ziurgabetasunari eta etxekoaren eraldaketa eta martxan jarri behar zela. Pixka bat, bat egin ez zuk eman dezuna, gure taldean, neurri batean, bat egiten duen hor salto badagoela. Eta nik uste importantela, porque batzutan, parte hartzea helburu bezala plantatu izan da, eta nik uste parte hartze prozesua dira tresna bat, gobernantza kolaboratiboaren barruan, askotan itxu, sustatzen ditugu prozesu parte hartzaileak, baina benetan nik uste beste pauso bat eman behar da. Pixkat zure galdera da, nik uste azpimarratuko nuke diputazioak egin duela saiakera serio bat, lidergo importante batekin, diputatu nagusiak lehenengo aurreko legintzaldi hasieratik esaten zuen zer bezain importantea zala nola egiten genituen, eta horren isla izan zen, etorkizuna ekiz martxan jartzea. Eta zen da, postu sendo bat, azken finean, ez delako saltzen duen zerbait. Ez etxe barruan eta ez kanpoan. Ez da ikusten den zerbait, eta nik uste ausardia punto bat behar dela, horrelako baliabide dexente horre jarriz, porque nahiko horreza dalako kritikatzea horrelako planteamenduk, eta nire ustez bada apostu zintzo bat, gutxienez ez herritarrekin harremantzeko modu berri bat izan nahi du, o politika egiteko modu berri bat, eta horrela plantatu izan zen hasieratik, eta hor gero igual denbora ukiko dugu, pixkat zehazteko ze elementuk osatzen dituen etorkizuna ekiz ekimenak, baina nik behintzat hori azpimarratuko nuke, eta gero igual, detailletan sartu gabe esango nuke oztopoak edo eta apostu sendo horretatik nik uste dut urratsak eman ditugu eta gaude momentu, mugarri ezberdinak pasatu ditugu eta errealitate nahiko sendo bada, hobetzeko askorekin, baina nik uste dut hori esango nuke, Eta zailtasunak, Angelak aipatu ditu, nik uste dagoen kultura politikoa, bai diputazioaren barruan, bai kanpoan, danok ezagutzen duguna, ez bakarrik gure etxean, baina oso jerarkikoa, eta beraz ez gaude ohituak horrelako prozesuetara. Eta orduan erresistentziak eta asko gertatzen dira, eta zuk sarreran hori aipatzen zenuen ere, naiz eta saiakera asko egin,
ez dira xamurrak, eta asko kostatzen diren horietakoak. Orduan, nik uste oso importantea da olako prozesu martxan jartzeko lidergo hori, berretan sinistea bide horrek baduela zerremana, eta gero, ez jarraitzea horretan ez, ematen duen horietan, eta bilatzea ze estrategik, ze elementuk dauden utxune hori aurre egiteko ez. Baina, nik esango nuke momentu polit batean aurkitzen gehala, realitate badalako, etxe barruan ere ulertzen ari den zerbait da, porque ez dago erabat barneratuta, ez da gutxi ere, eta nik uste baita ere, herrigintzan ere, zer ikusten den zerbait dela, zerbait diferente eta badela, ez? Eta, nik uste hori joan barra du sortzen, konfidantza hori, ez? Konfiantza hori, benetan apostu serioa dela, ez? Eta honek, neurri batean, mantendin beharko litzikela denboran, gobernuan alderdi bat egon bestea egon, ez? Horrelako planteamendua, gero oinarrian eta ze forma eta hartzen duen, hori albora utzita, baina bai oinarrian barrolako apostuak, eta hori zaindun behar da. Hori zaindun behar da, eta gestionatik behar da horrela izateko. Ez dakit erantzun dizu da, baina, igual... Ari horretatik tirakabiontzat galdera bat, nola eragingo lioke eragiten dio era honetako gobernantza batek herri politikei? Zertan dira desberdinak, modu honetara garatzen diren herri politikak, eta zer ikusi nahiko zenukete bide honetatik, edukiko bagenu, nahiko genuken lankidetzasko gobernantza hori, nolakoak lirateke herri politikak? Nik uste hor, Sebasok oso argi utzi duela pixka zein den proiektu honen unea eta gunea. Gunea Gipuzkoa da, eta gero nahiko nuke tartetxo bat eduki zergatik Gipuzkoan eta ez beste leku batzuetan. Eta gero unea, eta unea da oso astapenekoa esango nuke. Nik uste oso proiektu interesgarria dela, eta badala jauzi bat gobernantza ereduetan. Baina lehen esan dudan bezala ez da amaierako geltokia. Nik uste hor badala gobernantza demokratikoaren norabidean beste elementu batzuk ere kontuan hartu beharrekoak. Eta da ze punturaino posible dan gobernantza batek gatazkaren dimensioa barneratzea. Batez ere, jakinda eragileen artean ere planteamendu desberdina daudela, planteamendu alternatiboagoak daudela, batzuk nolabait aldaketa xamurragoak, reformistagoak nolabait esan da planteatzen dituztela sistema jakin batean, sistema sozial, ekonomiko, politiko jakin batean, eta beti egongo dira eragileak alternatiba goitiberakoa planteatzen dituztenak. Eta beti egongo direla hortaz gatazkak, eta gatazka gainera gobernantza demokratiko batek ez bakarrik toleratu edo onartu baizik eta askotan sustatu eta txalotu beharko lituzke, gatazka da neurri batean demokratizaziorako giltza eta aurrera jotzeko giltza. Zaila da gobernantza eredu batek barneratzea gatazka, eta gatazkaren autua egin duten eragileen posizionamendua gobernantza eredu hortan. Azkenean eragile guztiek baliabideak mugatua dituzte. Eta sindikatu batek balin badaki gai batean botere posizio bat irabazteko mai inguru horretan behar dula mobilizazioa, behar dula ekintza kolektiboa, behar dula protesta, horretara joko du hain zuzen ere mai horretan posizio bat hartzeko. Ze bestela mai hortan bueltan egotea, berak bere posizio egoera ez bali madu sendoa, ez du auto hori hartuko. Ez da horregatik hor nik uste gatazkaren elementu hori txertatzea izango litzateke urrengo jauzia, baina oraindik ere erdibidekoa kolaboratiboa esango nuke ez dugu errotu, baina nire ez pensatzen, eta hortik aratago norantza joan beharko nuke benetan izateko the wonder of the world, ez da? Zer nik uste hor badaukagula pixka bat gure norabide eta gure misioa zentzu hortan. Ze ekarriko lioken herri politikari, neurri batean ikustet, lehen aipatu du Sebasek, ze punturaino dagoen nolabait divergentzia gero eta handiagoa, elite politiko, klase politiko, sistema politikoak, eta gizarte eragileak, gizarte zibila bezala definitzen dugun horren artean. Argi dago legitimidade mailan asko irabaziko lukela gobernantzak bide hori hartuko balu. Eta gero dago hor, eta dago lotuta pixka bat lehen aipatzen honarekin, komunitatearen kontzeptuarekin. Ze punturaino, ze nolako komunitatea nahi dugun. Jakinda ez dugula nahi Gipuzkoako Arkadia zoriontsu bat, hori ere ez da helburua, baina horre batean ez erortzea
komunitatearen kontzeptualizazio immunitario batean, banakotara, individualismo instituzionalizatura, bekek esaten duen bezala eramango gaituen komunitatea, baizik eta ematean oinarritzen den komunitate bat, ezta? Eta norri batean hori edo elkarrekin egiten da, edo bestela ez da lortuko, ezta? Guzet hor badaudela balore aldetik asko irabaziko lukela. Gero noski, irabaziko litzateke efikazian, eraginkortasunean, politika publikoak eraginkorrak izango lirateke, ze onartuko lirateke modu errezagoan. Ez da, baina nik uste hor badagoela helburu askoz ere sakonagoa, eta da komunitatea nola ulertzen dugun, modu immunitarioan ulertzen dugun, edo beste modu batean, ezta? Eta holako ereduek nik uste lagundu dezaketela modu txukunean ulertzeko. Eta horre ere, izateko eredu, horri batean. Amaitzen joan behar dugu, 5 minutu dauzkagu, baino badaukagu galdera bat, parte hartzaileen gandik, eta ni gero, Mari aipatu duzu, ixterako partekatu nahiko zenuketela baita, zergaitik hau Gipuzkoan. Orduan nik irakurriko dizuet parte hartzailearen galdera, mahai gainean daukagu bestea, zergaitik hau, gobernantza Gipuzkoan, eta eskatuko nizueke, ondoren biok labur-labur, 2 minututan, bi galderen inguruan aipatu nahi zuena zehaztea, eta galdera ondorengoa da. Gazteleraz dago, si hablamos de anticipación, podemos pensar que hay que predecir algo para acertar. Creo que lo que realmente es relevante en entornos de incertidumbre es disponer de dinámicas que nos permitan guiarnos en la acción. ¿Qué pensáis? Biontzat, galdera hau eta itxiera moduan baita zergaitik hau Gipuzkoan. Bueno, nire kasuan, era bat egiten dut hausnarketa horrekin, eta lehen pixkat horri heldu nahi nion, ez? Ez dala inbeste asmatzea, baizik eta eraikitzea, ez? Daukagoan ziurgabetasun egoera horretan, eta esperientzia dela, eta hori ere Mariok ere aipatu du, tresnarik hoberena, ez? Hau da, urrats horiek emat ditugunean, probaren bitartez izan behar duela, ez? Eta proba horiek funtzionatzen duen bitartean, txertatuko genituzke herri politiketan, ez? Era bat ados. Bai, norri batean ikuste gauza bera izango litzatekeela, ez da ze punturaino gida den edo besterik gabe, imagina daitezken eszenatoki guztiak imaginatzeak laguntzen duen gero, zuk hautatzen duzun hori, pixka bat gertuago eukitzeko, ezta? Eta ez bakarrik egokitu kanpotik datozen eragin, indar edo bestelako baizik eta nik etorkizun hau nahi dut, hauek dira posibleak, baina guaze froga egitea, etengabeko froga egitea berni nahi dudan hori lortzen dudan, ezta? Nik uste zentzu horretan, antizipazioa nik zentzu horretan ulertzen dut, baina antizipazioa beti lotuta autu batekin. Hor kontua da, autuak azkenean eskatzen dula oso hasieratik agendaren definizioan benetan elkarrekin egitea agendaren definizio hori. Eta zentzu diran gaiak, eta batez ere gero zentzu diran gaien arteko loturak. Zahartzaroaren kudeaketak dituen dimensioak aztertuta adibidez, zaintza, genero ikuspegia, soldatak, pensioak, hor kruzatzen dian gai guzti horiek adibidez, aintzat hartzen dira, edo besterik gabe da, eta non jarriko ditugu gure zaharrak eta gureak, ezta? Agendaren definizioa, ze gaiei helduko diogu eta nondik helduko diogu gai horiei, hori uste klabea dela, ezta? Eta labur-labur zergatik, hau guztia Gipuzkoan? Ez daukat obsesioa horrekin, baina Xabi de Wonder of the Worldekin hasi gea, eta nik esango nuke, ez da arrarua hemen egin izana proiektu hau, hemen eta hemen egotea Donostian, eta ez Bilbon edo Gasteizen edo Esteleko batean, ezta? Eta gatazkaren dimensioa sartuko nuke bertan, eta bi elementu dira nahi guzpegitik klabeak. Bat, ze punturaino Gipuzkoan dagoen gizartean balio sistema koherentea dagoen, hortaz, etorkizuneko nahitako, desiratutako eszenatokiak oso partekatua dira, oso modu zabalean partekatuak. Baina gero, eta hori Gipuzkoan bereziki gertatzen dena da, eszenatoki horietara heltzeko lehentasunezko politika publikoak eta politika publikoien abiaduran alternatiba politikoak daude. Eta gaina alternatiba politika orekatuak.
Eta nik uste gakoa hemen oreka dala. Eta hori da Machiavellok esaten zuen. Aztan finean, checks and balances esaten danean, oreka horrek, eta oreka da besterik gabe politika publikoen lehentasun eta abiadoren ingurukoa. Ez etorkizuneko helburuen ingurukoa segurunik. Etorkizuneko helburuetan oso balio sistema koherentea daukagu Gipuzkoan, beste leku batzuetan ez da balain koherentea. Baina birtute bezala ikusiko nuke lehentasun eta abiadoren inguruan alternatiba daude. Eta oreka horrek errezten du azkenean zoru komun bat ezartzen joatea. Eta hor, aipatu Sebasek idea bat oso klabea da hortan, ebitatu zen zuzen ere Espainian hain tipikoa dan logika galdozen garaitik hasita, Canovasen garaitik hasita, eta da turnismo suntsitzailea. Batek hartzen du gobernua, suntsitu egiten du aurrekoak eginako guztia. Urrengoak hartzen du, suntsitu egiten du aurrekoak eginako guztia. Turnismo hori, turnismo suntsitzaile hori da Espainiako politikaren ezaugarri klasiko bat, eta ez dutena gainditu. Eta ikusten da, azken urteotan, eta ikusten da azken gobernuan, ez dute gainditu. Eta zorionez, Gipuzkoan esako nuke, Euskal Herrian nahiko nuke Euskal Herrian ere horrela izatea, baina gutxinen Gipuzkoan turnismo suntsitzailerik ez dago. Baina turnismoaren aukera egotea, nik uste, badala elementu positibo bat olako planteamenduak aurreratzea. Sebas, ez egit, izteko azalketaren bat? Nik esango nuke zergatik Gipuzkoan, Mariorekin nator, ez? Azkenean guk etorkizunek planteatzen dugunean eta diseinatzeko lau printzipio kontuan uki gendun. Bat azan, behar zala lidergo publiko bat, foru aldundiarena, laguntzeko, egonkortasuna emateko, baliabideak emateko, eragileak biltzeko. Bigarna zan, eta horren txamponaren beste aldea zan, Gipuzkoaren eredua, eta hor beti komunitatearen aktibazioa esango nuke, ez? Hor badagolako tradizio bat, etorkizuna ikiz diseinatzean hori kontuan euki behar den duen, eta posible egiten zuen gaina horrelako dinamikak bat zegoelako zerbait lehendik ere denon artean eraikitako, ez? Eta nik uste hori dela etorkizuna ikiz planteatzerakoan printzipio hori kontutan edukitza hori, ez? Eta gero, hirugarren atzan espazioak sortzea eta egokiak kolaborazio hortzeko, eta laugarrena aipatzen dut pixka bat lehen galdetu dezunen eta mendik ze sortzen den, ez? Eta printzipio laugarren atzan esaten genuen etorkizuna ikizeko ekimen batetik demokrazian sakontzeko baliagarri izan bartzuela, konfiantza, nik uste elemento oso potentea dana, konfiantza areagotzeko lurraldean, eta azkena balio publikoa sortzeko, ez? Modu eraginkorrago batean. Azkenean estrategia partekatu badiera, arazoak elkarrekin adostutakoak, eta bar, seguru noago, eta horrek azkenean eraginkortasun eta balio publiko emateko, ez? Orduan, nik uste Gipuzkoan badare arratzoiak, eta horre Angelak eta aztertu dute, ez? Mondragon, eta hor daude zenbait elemento berezia dianak Euskal Herrin, baina bereziki Gipuzkoan, ez? Mila esker, bioi, gozamena izan da, solasean aritza zuekin, eta saioa jarraitu dezuen guztioi ere, mila esker eta hurrengo atera arte.